Eta nik nahi nuen jakin, nolaz den posible klima aldaketa ba, bortizki pairatzen duen egi batek, nolaz boterera eka jarazten alduen edo olako klima eseptiko bat, klima aldaketa gezurtatzen ari den bat. Horai arte pentsatzen baldin bazuten gaur egungo kontsumo eta bizimoduarekin segitu dezaket eta mundua ez da bukatuko. Bo, iruditegi hori, uste hori, gaur egun ez da gehiago.